Bastakit, igual honan amaitxiko dugu, eta ja mai inguru gaztetziko lan nahi baduzuen, apurke, bale? Boizen nahi baduzuen jun etortzen bertoko izlarizek ez, ez dakit zitano basa usien ja? Ba, listo, orduen, bertan eukiko dugun, ehingo dugun mai inguruen, ba hori, ezta? Txokoteniako koizoneri ba, bukari emoteko, ikasliekaz eukiko dugu mai ingurutxue, digipeneko, arrobiako eta tartangako ikasliek ez. Deko guzamen Asier Azpiri, Asier Garatxena eta Aianta Garzia, bai? Lehenengoa digipenekoa, bigarrena tartangakoa. Eta Aianta arrobiakoa bertako deko gu. Bale? Eta bazken finen ikasliekaz egotiek ba, ikuspuntu barrizek gehitxuko dotxi ez, jokotenieko edizin honetan orain arte ikusi duguneri ez. Ba, gustatuko litzaiguke ba, zuen artien be, ez tabai diesortzi ez, bakarrik nik ingo dazen galderari erantzun emoti ez, hamen ba, giro lasaizen gauz eta zuek be ekarpenak etxeko aukeriko duzue, hor duen, ba, guazen lasai. Ba, lehenengo eta behin, igual zuen buruek aurkeztie nahiko neke, ze, bueno, jakin gure dugu zergatik erabaki zen duten ba, ikasketa honetan sartzi ez, eta bideo jokoen munduek erakarri otezi zuen, edo igual beste arrozoi baten gaitik autatu galtzen duten ba, ibilbideo nire ekiti, ez? Azken finen, ba, lehen Josuk aipatu den moduen animazioan mundurei lotute dauz ba, ikasketa honek, eta igual hortik hasi zinen, ez? Bideo jokoen mundure lotzen, hor duen, ba, azakitxe gaitik aukeratu zen dituzten ba, ikasketa honek, edo? Hasi guapan, hasiko zari, bai, da? Ni hasi erofirinaz, lekeitio dinator, da, bueno, horita bi urte ditut. Ontxe bertan digipenen nago programazioa ikasten, da, bueno, nire esken urtena da, espero. Da, bueno, niri txikitzatik beti gustatu zaizki bideojokoak, Mario, Zelda, Final Fantasy, GTA, etc. Da, bueno, beti egin zitzaian klik bideojokoekin, ze neure asoen gatik alduen bazta aldu momentu baten, eta, bueno, alnuen ba, beste pertson, ba, nire historio... Profizio sortu da... Bai, nire profizio sortu da, edo beste pertsonai batzuekin gehiago empatizo beren arazuekin, eta da, bueno, niri beti gustatu zaizki bideojokoak, eta, bueno, nire gurasoei esan nintzen, ba, bideojokoak nahi egin dituela, da, digipenera sartu nintzen. Bale, ados, egosun horra jarratxuko dugu. Eso, ni Asier Garatxena naz, eta ikasketa hauek, bueno, erabeki dut ikasketa hau egiteaz, betianik be bideojoko gustatu zaizkit, eta hasi nintzen Pokemonarekin, Pokemon Esmeraldarekin zehazki, eta hortik aurrera beti jokatu izen dutez, en plan, etxeko lanakin barikin dutez, osakuki dutez, jolazti gaitxik eta nagaz. Da, sartu nintzen, hasi eran, ingineritza informatikara, programazioa arlotik lan itxeko bideojokuetan. Eta txartu urten zen, bigarren urtie, eta orduen kanbizo bat topetan hasi nintzen. Da, topen eban, espezializazio kurtsoa bideojokoen garaketarena, eta hasi nintzen, ia ze arrotik alko nintzen sartu, da ikusi naben irudeeko arlo artistiko hori, da salto bat emon eban, parte hortetik ona sartzeko. Da hori. Aian da bain. Hola, nabitzen da. Bani Aianta Garzia naz, eta, bueno, idazkat ja hogeita hamabi urte, eta balen aipatu den bezala, orain dela urte batzuk ez ziren ez izitzen olako kurtsoak, beraz, ni ikasi nituen hizkuntzak, eta batez ere japoniera, eta arrazoi handietariko bat izan zen, bani jolaztu nahi nituelako bideojokoak, eta batzutan lehen aipatu da, itzulpenak, ez dira egiten japonieratik ingelesara pasatzeko edo gaztelaniara pasatzen da denbora asko eta nire jolaztu nahi nituen irtetzen ziren egunean. Eta hori izan zen arrazoietariko bat. Eta beti izan dut interesa bideojokoetan eta bideojokoak medio narratiboa bezala. Eta horregatik
jakindu danean onlako aukerak daudela, ba, izan da justo orain dela urte bat, eta horregatik sartu naz orain, ea zeuzer egin dezakedan ikasi ondoren, profesionalki. Eta, bueno, hori da. Igual, apurro jarratxe garen ez, lehen hasierak aipatu dugu etxeko gogori ez, gurasoari aipatiena, ba, bideojoku ikasiko nazik ezten ez. Hori zelan hartu bien zuen gurasoak edo ze petetamien hasik era batien, soinuko mundu barriz izen da askontzat, ez, ba, ez da horren erreza izeten edo ulertxio behintzet. Nire gurasoeri ez zitzaion, bueno, neure amari batez ere, zitzaion grazi askorik egin. Batez ere di bene aukeratu nuelako ze nahiku garestia da. Karreria, da, bueno, hasierian nahiko txartu hartu ban, baina gero, esan ban, bueno, nire semeak hau egin nahi du, osea, que... Aurrez, ze... Azken bai lortu. Todo zu behar, aurrez, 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 ondo doa jala, gauzia. Baina, bueno. Ados, ez dakitze, besti jok, antzeko gori ebizi izan duzuen, o... Bueno, ez, nire apur bat ez berdin edan, nire ez dutxaten nire izan bari esan, bueno, oin bai, no? Bide joko garatxaili nahi dutela izan, baina beti da niri informatikia ondo emun jaz, eta nire gurasoak beti pentsa izan dabe, da horko aldetik botako nazela. Baina, unibertsitatea txartu urten zanien, eta zik eta maila batera esan darakoan txartu hartu bien. Baina, bueno, azkenean nik nahi dut nengo doz, azkenean ja nik badekote ja urte batzuk, eta, bueno, ja urtengo naz aurrera ikusten dabe ambizino espezial badekotela horregaitxik, eta bortuen oin ja lasaiagoa dauz. Baina, baina. Zer iso hau edala edo badekoela benetan etorkizun, ez? Eurek ez dabe ikusten, gurasoak ez dabe ikusten jokue, como, oza, serio, gauza serio baten moduen. Ikusten dabe, gauza bat, unbientxako izango bat itxuko duen, baina ez da olakoa. Oza, oso diferentia da, da. Bera, zein bide ikusten dabe nien hori ikasten da, ikusten dabe zelan ez dabe zebe zulertzen, igual ikusten dabe, ja, en plan, zeu zer gehiza dagoela batxetik. Igual falte dena bebai da olako ekiminak, ez? Injartzeko mundu hori bertuan eskoal herri zen, eta holan jente, oza, mundu guztizen gana altzeko bebai, ez? Kasua ezberdina da, aipatutako gaitik, nire adinagatik ni banago lanean ja, oza, irakaslean az, eta Japonira irakazten dut, baina ez dauzkat ordu asko lan egiteko, ze ez daude hainbeste ikasle, eta horregatik, ba, hau, ba, gura, oza, ez dut behar gurasoen baimena, ba, bilatzeko beste zeu zer, holan, lan gehiago egiteko, ez da, orduan, ba, bueno. Ados, ados. Hoine bat duzuen, ba, apurbete etorkizunera begire jarriko gara. Hemen ja, ez, errepase dugu apurbete Euskal Herriko industrizen egoeri edo. Zelan ikusten duzu zuek apurbete, ez? Ikasle moduen, ibizari garatxegi bategaz edo beste gazberbetan. Zer da ikusten duzuna gaur egun Euskal Herriko bideojokuen industrizen inguruen? A ber, Euskal, Espainian generalki, ondik nahiku, ondik ez da, uste dut, garatu, oza, garatu behar dala industria. Oza, ez da bain txarto beste urte batzuekin alderatuta, baina ondik ez dago enpresa handi bat Ubisoft modura edo EA edo lako zer. Eta, bueno, Euskadin uste dut ondik bebai dala industria bat nahiko txikina, da ondik urte batzuk behar ditu aurrerantz botateko, baina nik uste dut etorkizun honen bat duela. Da, bueno, nire kasuan nik uste dut bueno, hasi neurezken urteena, oza, ja, hasi nahi zen, bueno, enpresa batzuekin, eta, ba, elkarrizketekin hasi lastaraziko gara, eta, bueno, ni pentsaten dut atzerrera joango nazela, nahi zela. Ez Espainia ziatelako guztaten lan egiteko, baina, oza, mundua ikusteko da, ba, ez da gizelan egiten duten lan, ba, ez da, Inglaterran, Alemanian, Frantzian, holako beste herrialde batzuetan. Da, bueno, nire guztakotuko litzaiake, ba, ikustea zelan den industria Espainiatik kanpo. Hagoz. Igual, bueno, inoke galderaren bat edo botagura den, altxe eskue, da Juan lasaila esai egiten, bale? Aldo zu errepikatu galderin bezalazki. Baia, Euskal Herriko bideojokoen industrize, bazelan ikusten duzun gaur egun, zegoeratan dagoen. Bai, a ber, profesionalki hitz egiten, ba ez dau nivel berdine, hemen zein Amerikan edo Japonen. Osa, nivela oso diferentia da,
beste lekuetan bideojoku askoz bez profesionalagoak edo en plan ja como que nivela ja jarritxe dago, ezta? Eta ja badeki como historia bat atxetik, hemen ez da hori, ondin jo egin behar dugu. Eta orduen lanari begiratzen ni atxerrera jungo naz, hasieran, zein ni nire enpresia nahi dut sortu, eta ikasteko zelan funtzionetan dabeen enpresia barrutik, eta dana, nahi joan atxerrera ze hor aldot ikusi zean enpresa oso handi batek zelan itxen dabeen lan ondo ikasteko, eta gero, zi eso, segun kondizioak, ona etortxeko edo hain gelitxeko, ikusko dut. Baina, bueno, nire ideia da, que hemen ez dau nivel oso altue, eta orduen, bueno, que garatun bida, oza, ez nago esaten ez dala egongo. Baina, ondi nio diferentzi zan dize da, eta orduen, oin jun ingo naz. Baina horretara altzeko bideo hori ez da atxerriro joan ikesi bertatik ez. Eso ez, eta danuk ikesi berko gendun atxerritik, ia zelan nahi txenda bezen gauzak. Horren hostin ja, ona buelteu eta hamen aukeri badagoela, ez? Garatzeko industri hori. Eso ez, bai. Bai, niri ere pena ematen dit dauden enpresak edo direla azkenean oso talde txikiak, oza, ezin duzu kurrikuluma eraman, ze da talde bat sortu dena lagunen artean, dira justo laukide, laguntza eskatzen dutena hori jokoa atara alizateko, eta orduan niretzat holan Espainia mailan niri gustatzen zaite Txibik Estudio, ez dakit ezagutzen duzuen. Ezagutzen duzu jokoa Summerin Mara, Valentzian dago, eta haiek ez dakit zer egin duten, ez dira hainbeste pertsona bez, oza dira amar edo lan uste dut, eta jokoak uste dut Kickstarterren bitartez azten dira ja holan propaganda eta dirua lortzen, eta ez dira super ezagunak, baina bai atera dituzte jokoak holan mundu osoan. Eta horregatik, niretzat ez daude hain urrun, eta gainera egiten dituzten jokoak dira apur bat nire estilokoak holan komo... Bai, horregatik, niretzat horrelako enpresa bat egotea hemen Euskal Herrian ja izango zen super ondo. Eta ez da hain zaila, nire ustez. Ziarra dek hortik galdera zio ditxiko zuri. Lokalizazia, entran... Itxulpenak eta... Ah, ez dugu inoz, aipatu bez. Aben, ni klaseko kideekin ez, baina lehen esan dut, ni kasi nuen Bartzelonan egin nuen urte bat itzulpen gintza audiovisualari buruz, beraz hor izan nituen kideak bai ziren, oza bai egiten genuen horri buruz berbaze hori zen, gaia. Bai, baina bai zen bideo jokoena, bai, irakasle bat izan zen itzuli zuena japoneratik erderara Final Fantasy IX. Eta... Final Fantasy IX, izena, berena, ez dugu horatzen baina neska bat. Bai. Osa, zelan, parkatu? Ez ez dut gogoratzen izena, ze gainera hori izan zen 2012 urtean, eta horregatik. Eta ber, niri bai gustatzen zaiti itzulpen gintza, eta egin nuen bebai, parte hartu nuen fan translation batean, baina hori bebai japoneratik ingelerara izan zen. Ez dakit, eizator nien bezik egizion zu, ez dakit hori ezagutzen baduzuen. Seguro ezagutzen duzuela Phoenix Wright. Objection, tipua. Hori ba, spin-off bat, ezen urtean Japoniatik eta talde bezala egin genuen, baina hori izan zen online eta ezen euskeraz, eza izan zen ingelez ez. Eta, bueno, ba, baina azkenean ez nago erantzuten zure galderari, ez klasean ez dugu hitz egiten hizkuntzari buruz asko. Normalean, proiektu lan egiten dugunez, bera egiten duen proiektu eren batek, nolera izan duen proiektu lan egiten dugunez, ondo azaten dugunez.
Bai, ze orain arte egindako lanak ez dauzkate hainbeste ez daukate hainbeste testua. Orduan baina bueno, badaude beste modu batzuk testua egoteko prest beste artxibo batean, ezta? Eta errezago itzultzeko eta hori. Gogorazio zure kasuen digipenen bai bizari laugarren urteko, ez? Joku horrek euskeraz batzuk kaleratzen. Bai, urtero osa, aurten Unreal erabiltzen dugu, Unreal 5, eta ja motorra berak dauko traduzio baten modu antzeko gauza bat, osea, intzultzeko aukeria, bai. Da, bueno, ere, normalian urten behar da ingeleraz, gazteleraz eta euskeraz. Gero aldo zuzartu da frantzez, aleman, nahizuna, osea, depende ze hizkuntza dakizun zen, eta bueno. Baina bai, aurtero euskeraz atara behar dugu jokoa. Hori zen euskerazko bi jokoak bultzatzeko aurrera. Da, bueno, traduzio ja gauz trasteaten. Da, bueno, handoa, hausia. Ados, igual zelako zailtasunek edo, bueno, zuen kasuen, ez? Besti jok igual ezagia bi horren beste, baina zelako zailtasunek edo ikusi dozu ez euskeratxe egin, ez? Guibiltzen gara, terminoa gaz eta gora eta bera, igual zuen ikuspuntu. Terminoa batez ere, ze... Euskera batua, neure herrian beste hitz batzuk erabiltzen dugu, eta beno, izkaiera nahiku desberdina da batua ze alderatuta, ze, klaro, batez ere Gipuzkera eta Lapurtera da, baina, da, bueno, ni da, ize, nire taldean nik egiten dut euskarazko hitzupena, da, bueno, txaiatu nuen hitz batzu sartzea, baina gero irakaslak esan zidan, hori ez dela termino egokiena, euskaltzaindiaren arabera, da, bueno, esan zidan, euskaltzaindiarekin berra egiteko ze termino den hobena, jokotea, menuentzako eta hitz zehatz batzuentzako bai. Gure autu hori zetan. Askotan, adibidez oin elu jarregaz, gemen hau txiak kaleretu dugu termino iztegi txikitzu, togeta mer termino dugu bakarrik. Baina, bueno, hasi gara ja bide horregaz apurka-apurka ez. Jarratxeko galderakaz, aipatu duzu ez, kanpora jungo zareela seguruenik. Nun guzteko datxun egoti ez? Ze enpresetan edo zein zego zan zuen ametxa ontsi momentuen? Enpresa, nik ez dute enpresa bat zehazki, baina nire guztako gozitzaien, hori zen, Espainiatik kanpora joatea, baina Europan, hori zen, Amerika ja ez dut guztuko, baina beno, ez da hitz, bakit jende batzuk, oza, neure, oza, digimetreneko ikasle batzuk joan dizera Suedia, Erresuma Batua, Txekia, ez Txekia, ez, Austria, da holako beste herrialde batzuetara. Da, beno, enpresa, hori ez dute enpresa gogo bat, ze, bueno, a ber, enpresa handiak beti da nik egon dira han, baina, bueno, batzutan lan egoerak nahiku desberdin, oza, nahiku berezizak izango dira, bai, izaten dira. Da, beno, hori zen, ba, momentuz elkarrizketak egingo ditut eta ikusiko zein da opzio behena. Nire plana da, hori zen, enpresa ertaina handi batera joatea, ba, ze uste dute han ikasteko opzio asko dudala. Da, uste dute asko aldu dala atera hartik. Ados? Nire ez dut, en plan, enpresa bat gustuko. Bebai nahi dut joan maila ertain edo handi bateko enpresa batera. Eta, a ber, generalki edo estatu batuetara edo Japoniara. Enpresi ez, aski ez dozti inporta, en plan, ze estatu mota emoten dozten kurrikulumerako, oza, nik bakarri nahi dote ikasi, ze nire objetiboa da direktora izetie. Eta, ba, euretatik lanien egonda nahi dote ikasi, ez dut nahien kurtso bat exactamente horretarako. Oza, nire dut jun, da pertsonari ikusi zelan itxen daben bier, da horregatzen nahi dut joan, ba, horretariko enpresa batera, baina ez dut inporta ze enpresa zehazki. Ba, bueno, nila bizi izan naiz kanpoan eta egia zan niri bai gustatu litzaidak hemen geratzea. Eta hemen edo sortzea edo ez dakit enpresaren bat, ni ez daukat enpresario izakera, baina zehozer lehen aipatu duen bezala, egongo balitzo lan aukera bat
ba, leku batera sartzeko edo hori da ni bilatzen ari naizena. Bideo jokuen aldetik, oza, enpresak, bale, ez teko zu bat bez buruen, baina ze bideo jokutan guzteko datzuen, ez? Zuen saga edo frankizi, ez? Gogoko hori? A ber, ezien, niri gustatzen zaizkit hori historioak dauzkaten jokoak, eta uste duten niri gehien interesatzen zaidan partea ni hori garatzeko izango zela, hori historioak, pertsonaiak, eron arteko elkarrizketak, eta hori da, igual, bai. Eta, bueno, ez dakit nahi bat dituzun izenak bai, jokoenak edo... Adibidez, Bueno, ezke, lehen esan dut, Phoenix Wright asko gustatzen zitzaidan, orain ja, ez dakit. ezke aldatu zen idazlea. Eta, ba, ez dakit oso ejemplo hona baldin bada, baina Sonic pilo bat gustatzen zait. Eta hor dago lore oso handia, osak, bueno. Bastakit, ba, bueno, horrek biekin ja... Frontiers jaso dugule, barrize, ba, bai, bueno, bai, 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 orain dik ez dut frogatu, baina bai. bueno, ja... Zagit bestion kasuen, ez? Bideo joku zehatz baten izena jaren gureko nabez, un atletik. Zehatz... ez? Ba, Sonic edo... Ez? Ja, bai, izken niri Sonic asko guztatzen zait, bat ez ere Sonic Adventure bi, baina hori ez... Ezke Phoenix Wright lehenengoa pilo bat gustatzen zitzaidan. Eta orain ja, ez dakit beste batzu jolazu ditu dut Danganronpa da horrek. Bueno, horrelakoak. Ados. Bueno. A ber, ba, holan, joku baten izena emoteko adibidez, ba, ez dakit Pokemonen moduko edo Pokemonen modelo batzuk etxe gusteko jazten, da nire modeloak argitaratxie edo animazioak edo visual efektak, edo lakoa ba, oso ondo gongo zan, edo Street Fighter baten ikusi en plan zure lana, fa, ba, oso ondo gongo zan, baina bueno. Osa, uste dut ez dela nire proposito handizena. Ados. Nire kasuan, txikitzen ba hori zen, asko jolazten nuen, ba, adibidez, ba, zuztatizea de Final Fantasy, Pokemon, Nintendoko joko gehiena, batez ere. Baina uste dut Japoniara atzerritan modu sartzea industrian nahiko zaila dela. Ze, bueno, Japon bere lan etikoa nahiko berezia dabe bai. Da, beno, baina da gero ba occidental, hemen gogo aldean ba ez da ez. The Last of Us interesgarria da, God of War, onone urten dela joko barria. Da, bai uste dut horret direla interesgarrienak. Assassin's Creed ere, uste dut. Baina azken urteotan indiak gustatu zaizki, osea, indiak gustatu zaizki gehiago, ba, Hollow Knight, Undertale, holako jokoak, eta, beno, ni, osea, ni haitzi, ba, ez dut saga bat gustuko, baina badaoz joko interesgarri batzuk gustatuko zitzaidana sartzea horra. Duzu zein apuru eta indi jokuek, ez? Eta egon gara berretan, ba, kanpora jutiena, txerrira jutiena garatzen, eta gero bai, bueltetik nabe bai, eta zuen aldetik, ba igual, estudizo independente, txikizau bat sortzi ez, apurrete ekintza heletzen lan egiten ez, zuen konture. Zeran ikusten duzu aukera hori Euskal Herri zen ez? Ja, behin lortute, ikusi guzkazu batzu dauzela, estudizo txikizenak ez, igual askotan lotute dauz, ba, PlayStation dalako markari independentik izan arren, baina bai guztiz indize dan estudizo bat sortzeko aukerie, ba, berton ez, eta izan ikusten duzuen. A ber, enpresa indi bat sortzea... Zerotik nahiko zaila da, aurrera jutea, ze, bueno, jendea lortu behar, komunitate bat sortu behar duzu, eta ez da nahiko gaba hori zen, programadore da artista hobeenak aukeratzea, bere marketinga ere aukeratu behar duzu jende pertsona bat enpresa bizio, enpresa duena, ba hori zen, aurrera ba, komunitate bat sortzeko, da urrengo jokoak, ba, jende gehiago erosteko. Da, karo, nik uste dut ja, orokorrean da nahiko zaila dela, eta igual Euskal Herrian ere, hondik, ba hori zen, industria garatu ari dago, eta uste dut, enpresa txiki asko dago zela, baina uste dut hori zen, nahiko zaila dela, oza, ez da imposible, baina
Ez dut ikuste, osea, ez dut uste oso erraza izango denik aurrera joat, osea, indie bat sortzea. Horregatik ez, ba, igual, programatzaileek edo artistak badauz hor egun, zentro nire izker, baina gero beste lan batzuk be enbiar dire eta hori gaur egun basta horren erraza. Ki programador, osea, duzu euki joko superpolita bat eta divertigarria, baina ez baduzu, baina zema joko da osolako karakteristekin, ze Ose, estimen, igual, semate urte, joko urteten dira surtero, iru mila, lau mila. Da, karo, nahiku zaila da ba, aurrean jutea. Igual badaoz publisher batzuk, enpla, Devolver, digitalelako gauza batzuk, hortzen sartzen bazara. Naik, osea... Ikus gaitasun lortuko duzu. Ikus gait, osea, ikus, jende asko ikusiko du, baina... nahiku, ez da, orizen, marketinga ere kontuan euki behar da. Da, baina, orizen, nonor erutea, ikustea nora dota behar du. Ados, ados. Ez daizu, investion iritsi zen izangoan. A ber, enpresa indie bat sortxe uste dut oso oso gatxadala. Eta da, beldur emoten dozten prozesu bat da, baina uste dut, bakoitzan enpresie montetako edo itxeko ikasi bierdan prozesu bat da. Eta, bueno, ba, ni pertsonalki zailatu ingo naz. Ez dakit erreza edo zaila izango dan. Edo zelan urten dugu diren gauzak, baina, bueno, nik bai saiatuko naz. Da, bueno, bai, ikusko gu. Ia, saia badan, ez badan. Ze, karo, ni ja montetarakoan, ia, ze urtetarako montetan badoten, zelan dagoen industri ze urte horretarako, bai, igual, ja, situazioa kanbizo bitxen dugu. Orduen, ba, oran... Ezin da jakin ondino. Gauz, azken zinean, etorkizunera begire, badanok espero dugu industria hau bain jartzi sustatxile, baina alan dabe guzasko eukin berriere kontuten, ez da? Eso es. Ez ni ikusi dudana da, zelan hemen Arrobiatik urten den FSX-en taldea, izan zirelako klasean ja, pertsona batzuk lagunak egin ziren edo baziren lehendik, baina lortu zuten batzea holan, oza, talde bat guztiek egin nahi zutena joko mota bat, ez da, oza, dana, bueno, jozu dago hor egiten akpigabe, ez da, bazakit, baina nahi dut esan, justo ezagutzeko zurekin ondo lan egingo zuen pertsona hori, ze adibidez igual niri guztatzen zaite idaztea eta behar dut programatzaile bat, baina programatzailea nahi duena nik egin nahi duen proiektuan lan egin, ez da? Eta hori lortzea edo justo ezagutzen dituzu hori klasean edo bestela nahiko zaila da talde hori osatzea gero enpresa bat sortu alizateko, uste dut ni. A ber, Josuk hitz egin nahi du. Hori da, ez da, azken finien, bakur bete. Ike batzeko ere, bueno, Josu esan duen gaza, azkenean, bai, bueno, lan bizitzan edo, zitzapare personalen ere, ez, azkenean bai garrantzitsuen aberetun dela, oza, gizaki soziala gara, eta bideo joku bat egiterako gara jan, nahiz da, nik bakarrik anari lehizien hori, ez, baina egia da, komplikatuena da, taldean lan egiten ikastea, eta taldeki egokiak, eta nik uste dut, denean zaila mazatik, ez da, persona bakoitzak talentu asko eduki edo ordu asko sartu, komplikatuena da ez bestekin mailaren jartzea edo ulergarritasun hori edukitzea. Nik zorte asko eduki dut, urtetan zehar lagunekin egin dudala proiektu asko. Baina, bueno, egia esan,
ziretasuna batu lehenago ezagutzen dituenak, baina lagun handiagoak bilakatu ziren elkarrekin lan egin genuelakoak ere, tiendanetan eta bat. Eta hori, egia esan, konplikatuen askotan da taldekide egokiekin topo egin. Igual, amaitxe guteko berdintasunien arloan sartuko gara, burbet ez. Ze lehen aipatu egon moduen, jokotenian beti zaiatzen gara ez, emakumeentzako leku eukitzen. Aurten zorionez, mai inguruen parte hartzaile bat eukin dugu. Mai izlari zen aldetik, ez dugu sorte hori eukin ez, gu zaiatu garen arren. Orduen, apurbet komentu gureko neban ez, berrain gureko neban, zuek ikasle moduen, ia genero desoreka bat somatzen duzuen klasien ez, zentroetan. Bai, programazio arloan batez ere. Uste, nure karrera aldudala konta esku batekin zeman eska dauz, eta bero dana gara gizonak. Programazio arloan desoreka bat dago oso argia. Artistikoki horregatuago dago, da pizkatzu bat hori zen, berro 50-50, edo igual pizkatzu, igual neska gehiago esango nuke, baina ez nago seguru. Baina programazio arloan batez ere desoreka dago. Osea, uste dut enpresa gehienetan gizona direla, eta beti egon diz, osea, azken urteotan agertu diz arazo batzuk horreri buruz, emakumei buruz, ba, bueno, Blizzarden, Ubisoft, daulako izkan bila asko egon dira azken urteotan. Da nire beti, bueno, ni konturatu, osea, ni ikusi nuenean pena eman zidan, ba, hori zen lako olako egoera bat ikustea. Gero, hori da, industria barruan. Gero, ja, kontsumitzaia, ba, bueno, nik uste hot, ondik dauela hori arketipo hau de gamerrena, gizon bat, bat ziren, lole jolazten da baina denpora osoan, da, bueno. Baina, uste hot, neska gehiago sartzen direla industrian, jokoa probateko, ba, igual, lagun batzu egitik, edo, eta, da, edo, patekia gaiti. Baiz, datu nora bera, emakumeen euneko 50 inguru, ez, jolasten du bideojokuetan. Askok espero alde gune, baina gehiago da, eta handa ez da egertzen, ez da nabari zu dinoso moduen. Ba, izen nik uste, hori zen, presentzia gehiena gizonena da, adibidez, hori zen, profesionalki eta, hori zen, lolen adibidez, profesionalki uste dena gizona dira, da, beno, Rainbow Six, ez da horako joko batzuetan, uste hot, dena direla gizonak, da, klaro, ondik ez dago hainbeste presentzia femininoa. Ba, hori zen olako gauzetan. Igual atzeti bai gehiago dago, baina ikusten duguna dana da gizonena. Eta egit bestion kasuen, ikastetxitan edo zer ikusten duzuen, ez? Klasien? Ba, nire klasien lehenengo mailan izen zen rekord bat neskena. Egon ziren uste dut 9 edo 7 neska 24. Ez dira asko, baina beste urte batxutan egon dira 4, 3. Bai, oso gitxi. Eta bideojokoen arloan, orain egin dezutena itx, bebai, uste dut daukagula prejuizio bat gaudenean jokatzen eta adibidez txat bat ikusten dugunean eta irakurtzen dugunean, ja ematen dugu gizon bat dala, baina benetan ez dauka zergaitik. Eta hori be egiten du talde guztia gizona ematen duela, baina ez da horrela, askotan. Askotan, emakumeen... Berak aldugu esan gizona dela horrega itxik, ez askotan. Bai, askotan. Aurre iritsi horreri lotute, arazo horrek sortzen dira, ez? Jokuetan, txatak dauden jokuetan, kompetitibak eta oso toksikoak izaten dire, da emakumeek arlo horretan eraso gisa jasotzen dabez. Eta horrega itxik ez dabe, ez dute itxe egiten jokuetan. Laian, tan iritsi ze... Ez, ardura asko gehizan arlo honetan. Bueno, a ber, nire klasean momentu honetan naiz neska bakarra, baina esan behar dut, nik ez dudala ulertzen zergaitik momentu baten neskak uzten dute edo bideojokoetara jolaztera zen. Ni gogoratzen dut, ni txikian nintzenean, hori da, alain dela, ja, 20 urte, justo agertu zenean Pokemon fenomenoa, izan zala 2000 urtean, justo nien euskan 10, eta garai horretan berdin zen, oza, mutila edo neska guztiek zeuden jolazten Pokemonera. Eta guztiek nahi genuen izan zelan lortzen da Mew eta erlako gauzak, oza, nire lagun guztiak neskak ziren eta guk bideojokoetara jolazten genuen. Eta, bebai, jaso alzenuen oparirik onena zure urte betetzean zen kontsola bat. Eta gero beti egin dut, beste neska batzuekin
zelan da, memory cardak trukatu eta hori, oza, igual, ni ezin dut pasatu pantalla hau, beraz, usten dizut memory carda, eta zu jolazen duzu zure etxean, pasatzen didazu eta ematen didazu berriro. Eta hori, oza, ni txikian nintzenean, nire lagunak neskak ziren, eta ni beti jolazu dut bideojokoetara, eta jarraitu dut jolazten, orduan ez dakit zer gertatzen den momentu batean horre, adin batetik aurrera, bat batean ja neskek ez zuten jolazten edo ez zuten hitz egiten, ez zuten interesik. Ni ez dakit zergaitik, ze niretzat ba, beti egon da hor eta jarraitzen du egoten. Orduan, ba hori, ez dakit zer esan, bakarrik, ba, uste dudala, ba, behintzate umeek, edo, oza, gainera orain bai daude, zelan da, telebiztan eta horrela agertzen dira gehiago neskak ere jolazten bideojokoetara, eta lehen ez egoen ez da hori. Orduan, ba ez dakit zer aldan egin neskak gehiago, ba presentzia gehiago izateko kurtzoetan, eta hori. Da, horre lotute, lortu ezkero, emakume sortzaileek gehiago egon ezkero, horrek zer suposatuko luke, ez? Zelako aldaketi eragingo ban? Aldaketak... A ber... Industri zen orokorrien dinat, A ber, azkenean nire ustez bideojokoak dira beste medio bat bezala, oza, pelikulak edo liburuak, oza, da espresio bat, ez da? Orduan, ba... oza, segun pertsona zelakoa den, nahi dut esan... Ez dute hainbeste pentsatzena, neskak heltzen badira, bat batean jokoak bihurtuko dira, ez dakit, modu honetakoak, oza, pertsona bakoitza dauka bere, oza, espresatu nahi duen, ez dakit, historioa edo jokoa edo orduan, ba, pelikuletan edo liburuetan bezala, ba, batzutan ez dakizu sortu duena gizonezkoa badan edo emakumezkoa badan, ez da, orduan, ez dut olan, ez daukat buruan olan, irudi bat, de neskak ongo balira gehiago, ba, hau aldatuko zen, edo... Zagit ez dut pentsatu asko horretan. Igual bai, ez, zelako neurrizek edo proposatuko zen du esan, ez, emakume gehiago, ba, emakume parte hartzeko, ez, bideojoko munduen, edo zeren behar da egoera hau aldatzeko azken finean? Bai, a ber, ni uste dut, ikasketari buruz, gu ezin dugula erabaki bakoitzak zer ikasten dauen. Bakoitza da ikasten dau, ikosten dau, berak nahi dauena. Baina bideojokoen arloan generaliz eta aianta esan da behar moduen egonda adin bat non gauzak aldatu egin diren, ez da? Eta ni uste dut hori dela apurbet bebai edukazioa gaitxik, gurasoen edukazioa gaitxik. Osa, ni ja ez dut ikusten neska bat bideokontsola batekin. Lehen, ba bai, zetxen nuen baten bat, baina nien ja ez. Orduan, ni uste dut alde horretatik aldatu dela, eta txarrerantz joan garela. Nik hasuen igual kontrako dala, Sander, non ez? Nogin nintzen nien, nire klasikidek gitzik, neskak gitzik jolazten nien, eta gaur egun bai ikustatu, zume asko da bizela neskak, ba, suitxegaz adibidez edo alakoetan sartun dez. Gero, aztertxeko izango zen igual jatik batera aldute ez, badauz hor, oine, UEMak kaleratu da ben estudizion arabera, ba, bai, gero zetak gitzia udire ez, nagusizten joan alda, ba, jolazten da benak, bai gizonezkoak, baina baita emakumezkoak, bez. Bai hori, ez, ja, honegaz amaitxe guteko, aipatu dutena ez, ja, ze... Zelako neurrizek edo, bai, zuke zierna ematen dut duzun, zen neurri hartuko zen duzen, balizta, emakumik urreratzeko, eta bai bideojokalari moduen, ez? Bai sortzaile eta bai bideojokalari moduen, ba, industri honetara eragartzeko. Ba, sortzaile modura, ba, uste dute, ba, hau generalki, ze, klar, generalki hori emakumeak gehiago, gutxiago ordaintzen dabe, eza, kobraten dabe gizona baino, ba, uste ba hori zen, balantze gehiagotea, horren artean, ba, gero, ba, giro sano bat egotea, hori zen, genero haitiko, ez egotea, zer nik usteot, gertatzen dena industrian, bueno, munduan genalki behar bai, ba, hori zen, ba, dibidez, ba, ikusten duzu, ba, hori zen, neskabat dela, eta jende asko bezatzen dut, neskabat zara, ez dakiz er, zer egiten duzu, ba, hori zen, bideo joko eta jolazten. Da, nik usteot, ba, hori zen, olako komentarioak ere, atzerantz botaten dute emakumeak eta eskutatu egiten du euren identitatea da
hori ere uste dut ikara hori sortzen dute duela eta azkenean batzuk askok uzten dute bideo jokoetara jolastea. Da nik uste dut hori neko zaila da, baina uste dut hori regulatu egin beharko ditzate, litzakela. Da hori da uste dut, olako toksikotasun, olako toksikotasuna ba horri aurre mirakula edo zeuri bur, zeu bazara edo zeu olako komentario egin badituzu ba. Barneratzi, ez? Barneratzia edo zeure autokritika bat egitea eta ikustea zer gertatzen ari den. Baina karo, hori igual denok ez dute ikusten, ez dute iritzi berdina da karo. Nik uste dut nahiko zai, hortean lan asko egin behar dela. Ados. Bueno, ni aldetik galderak asamaitu dut, zuek hemen ikusien aldetik beste zozer komenten eba duzun edo, bota lasai, bai? Itxaron lehenengo hemen txaltzea eskue, bai, eta... Komentatu bat du, zer uste du duran, nik dela zekatik daudena beste neska gutxi ere bideojokoen industria? Bota lasai, bai? Pues, estereotipoek egatik. Estereotipoek egatik. Ja, joela asko jartzea, bizka bat normala jartzea, estereotipoak, jokaleri estereotipoa jartzea, esatea, jokale guztiak dira gizonak, ez horren estereotipoak internetari buruz, eta orain, bueno, ikusten dira, jende gehiago ikusten dira, jeneskak, agertzen dira gehiago, baina ezke agertzen direnean, pues gertatzen, pues batxutan montatzen dira olako gauzak, jendeak ez, horretik ez daki, edo ez du ikusten neskak egotea hortik, estereotipoetik eta atxera botatzen dute. Beste estereotipo bat da, hori, bueno, da pizka bat antiguo, da bideojoko guztiak zirela violentoak. Zerketa da violentzia. La tontakerio ona bat, baina da estereotipo bat. Erste jarriz dutela eta horregatik nori guztatzen zai gauza violentoak, guti egin. Ez da hori aldatzen jun da apurka egiz, eta igual mainstream dizen joku asko ez, bai jotzen dabela violentzi horretara, edo ez danak, baina askok bai ez? Hori ere bai, hori ere asko de batez du. Klara, baina ere hor badau emakumeen representazioa bideokoen batua. Osa, eskenean, baiia da... Ai, ia da! Eta emakumeia gehiago, jokatu egiten dutela, baina offline jokuetan egiten dute. Online jokuetan gizonok deko gulako espazio gehiago azkenean, joku mundua gizonak egindakoa, gizonezakoa. Eta bat ez ere, eta bezaloan aldatu egiten da hor zenbatien jokatzen duen emakumeen eta gizonen arteko diferentzia eta bezaloan dagoela kultura baliak direzela eta azkenean bideojokoak ere kultura transmititzaile direz. Hau dana gero jarraitzeko moduko ez da bai da, penidez mikroak ezteko zuz, bestela zuheri beha hotxan mogon etxuen, eh? Baina, berro hartik haritxek bota jo galdera txuet. Nerea bastante desberdina da galdera. Baina, galdera nahiko nekinen bai ikaslei, baita garatzei egin, eta baitelei jozuri ikaslei. Azken, bati bat azken urtean egon da bolada handia, adimen artifizialarekin, zaila zautzen dituzuen irudiak, sortzea animazioak, bideoak, musika, eta kodea ere jala edut dira sartzen edo garatzen. Horrelako da erramintak ikustu ikustute zuentzat laguntza bezala izango diren erramintak bezala edo zuen lanak enduko dizuen tresna bat zuen direte. Bueno, ni uste dut bai inteligentzia artifizialaren kontra nagoela horri buruz. Nik uste dut artista asko hori lanak endu dietzari jokela. Karo, zertako ordainduko komisio bat, alba duzu idatzi edo zer, eta olako irudi polita bat ateratzen zaizu. Da, eske oso tema, hain barria da eta hain komplikaua da, ze... Ez, ondik ez du ondo ikusi zer den arazoa, baina, karo, nik uste dut artist, oza, ikuste duzu interneten artista askok kesatzen ari dilea horregi buruz, ze... Karo, zertako atarako zu, zertako egingo zu, zeure irudikatuko zu, zeure dibujoak Pinteresten edo Tumblr edo lako gauzetan, alba dutzu goztu non horiek eta zeure irudiak erabili iantzako. Da, bueno, programadore modura baliteke, lan gehiago egotea, ba hori zen, ze igual
ba, programadoreak egin beharko dute horreko gauza, baina nik usteot hori, nik usteot txarra dela, o beto baino, on momentuan ikusita, batez ere. Justo, nien ari da, eskien komentatu duzue, zulte gintza erabiltzen da diela, erabiltzen diela, itzultzai automatikoak, eta asko egresten dela lana, eta eskenean hau modu batera antzeko zerbait izango zan, eh? Zer nudo, eskenean horrela ikentzen dute, itzultzai lana, etorriko da, programazioa, programatzaile lana kenduko dutzen inteligentzia horiek, gertatzen dena da, ze aportatzen dena gizakirak, ez? Ero badagoen beste zerbait gizakirak aportatu lehikena eta pertsonak egin eta ez diak, ez kestak egin. Baina ez dut, debate hori hasi da mikartzeko da, ez? Onu gertan ere egoera oso larria esan txorra eta etorkizuna ez dakik guzen da, eta artisten manik ere oso gertu ikusten dut, eta programatzen dena, baizte lehitziko da. Gertzen dugu, guri afektatzen zegoen ez da, orduan, itzultzai automatikoi buruz hitz egiten hitz egin dutu denean, izan da, ze ondo, ailegatuko direla eta eskiriko ditugu da bideo jokoak, bale, orain zuen programatzaileen lana eskintzen dutu denean, ja, orain dut dira inoena. Orduan, hori dut kontu behar, eta ni ez nago ez bat ez bestearen kontra, uste onerako izango dela, kasu dietan, ba ez, esaterako, dietan. Lan gehiago sortuko delako eta agian izango delako okera ba, joko handiagoak egiteko tarte txiki batean. Agian gauza batzuk egingo dira automatikoki, itzulpenean ere, eta beste gauza batzuk dira ba, pertsonak egingo dituzte. Ez dakit, igual ja amaitziko ordu dugu. Hau interesante jarrea, penida, baina... Bale, bai, Josu botatia azkena. Ez ki, ni adibidez hor, itzulpenen ez dut ikusten, oza, iruditzen zait pilo bat faltatzen dela itzulpen onak egiteko, oza, bai aldozu itzuli testu bat ez duena zer esaten, baina hori kultura asko zeo zer baldin badago, oza, lokalizazioak, hor beti behar duzu pertsona bat, eta horregatik ez dut inoiz ez ditut ikusi naiz, eta itzulpen gintzen ere izan apur bat esperientzia, inoiz ez ditut ikusi itzultzaileak holan zehuzer arriskutzu bezala, baina artean bai daukat beldurra. Ez dakit, bi arloetan apur bat sartutan nago eta uste dut gertatzen dana artearekin da alduela iak sortu gauza bat osorik dagoenaz irudi bat guztiz bukatuta eta zuk ez dakizu hori egin badu pertsona batek edo ia batek. Oraindik bai, batzutan badaude errore batzuk, baina hori uste dut oso harin konponduko dutela horien eskuenak eta horrelako gauzak. Horregatik ja agertu dira kasuak zelan konkurtsoetan holan irabazi dutela iak egindako irudiak, bai, horregatik ba hor ni uste dut bai adibidez sortzeko logo bat eta horrelako gauzak ba enpresa askok esango dutela, hau ez dut behar kontratatu inor, egingo dut ni eta listo. Baina itzulpenean bai dago lan kopuru handiago bat non pertsona bat behar duzu. Hori da nire iritzia. Bueno, ja, izin duko naiz, ja. Zepeni da, lan amaitzi ez, egiz izan hemen ez da bai da interesgarri pila urten dira. Baina, bueno, gorkoz jokoteniako goizeko zatiago amaitxungo dugu, bale? Oineko jokotenia ez da amaitxu, gero arratsaldien posteritzik aurrera
gamergaliko dugu ametxe bertan, bai, euskarazko bideojokuek probatzeko aukeriko dugu, lehen komentu dugu moduen. Baina, bueno, eskerrik asko ez, Berton egon zarien den hori, eskerrik asko asko fundazioari, Arrobia ikastolari, EITB-ri, Espriri, ez, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburuordetzari, ez, Bizkaiko Foru Aldundiari, ba, eskaini hemen babesagaitik eta hau posibilitzen delako, ba, uren laguntza horregaitik, ez. Besterik barik, ba, hori, esan dut zutena gogoratu gero bosterritik aurrera menen gongo garela, eta eskerrik asko jarraitziaren edo parte hartziaren, bai.